Gaurkoan lagun artean elkartearen egoitzara gerturatu gara, hain zuzen aitzake berezi batekin, kalean bai programako kide diren aldetik, pixka bat haien ibilbidearen inguruko errepasoa egingo dugu datozen minutuetan kontatzeko nola sortu ziren eta gaur egun ere zertan ari diren. Beraz, horretarako elkarteko kide edo batzorteko kide den Iñaki Goikotxea dugu gurekin datozen minutuetan honen guztiaren inguruan hitz egiteko. Beraz, lehenik eta behin Iñaki konta iguzun. Nola sortu zen elkarte hau Irunen? Nik ere elkarrizketa hau prestatzeko pixkate ikertu behar izan dutola gu ditugun publikazioetan, eta azkenan da gure gurasoen belaunaldiko kuadrilla bat elkartu zen, 82. urtean, eta erabaki zuten agian elkarte bat sortu behar zutela. Lokal hau topatu zuten, hau zela bere garaian parrokiaren medikuaren dispentsarioa dolako zerbait, eta horri biliziren urte bete eta piko obrak egiten eta dena txukuntzen, eta azkenean 84ko abenduan inauguratu zuten, eta ja pasa dira 40 urte baino gehiago. Hori da, 40 urte baino gehiago, ez dela gutxi, imaginatzen dut hori guztiaren emaitza nabaria izango dela, ez? Ordutik garaiak asko aldatu dira, eta zuen elkartearen bilakaera nabaria izango da ordutik, ez da? Hori da, hasiera horretan 21 bazkide izan ziren, elkartu zirenak elkartea sortzeko, gero bazkide gehiago gehitu ziren, eta hor azkenean belaunaldi aldaketa bat egon da, hori izan bezala, nire aitaren garaikoek sortu zuten, nire aitak adibidez 79 urte ditu, orduan belaunaldi gazteago bat sartu gara, jende berria sartu da, eta gure asmoa da pixkat beraiek esetako lanari jarraipena ematea, eta beste modu batean edo aldugun einean bizitza ematea elkarteari eta jarduerak antolatzea ere bai. Hori da, jende askok agian gogoratuko du, ez? Elkarte hau, lagun artean elkarte hau antolatu izan dituen jarduerengatik, ez? Adibidez, aipatzen zenun marrazki lehiaketa hori edo aurretik izan direla zenbait ekintza, ezta? Hori da, batez ere urtean zehar antolatzen zen jarduera garrantzitsuena zen jaietan egiten den edo egiten zen margo eta pintura lehiaketa hemen Junkalen inguruan, eta hori egin zen ez dakit 30 urtez pandemiara arte, eta hor zailtasun batzuk zeuden bazkideen indarra behar zen, finantziazioa ere behar zen, eta pandemia eta gero ja berriro ezin izan zitzaion horri eutsi, baina udalak jarraitzen du margo lehiaketa antolatzen, orduan bide bat ireki zen lagun artean elkartearekin eta bide horrek jarraitzen du bidea, eta zergatik ez momenturen batean lortzen badugu pixkat indarra berriro batzea, antolakuntzan egotea edo laguntzea berriro momenturen batean. Eta konta iguzu, zein da gaur egun elkartearen egoeran, zeren ondo aipatu duzuen bezala, elkartea bizi berritzeko lan horretan ari zarete, ezta? Hori da, azkenan, nik Irunen ikusten ditut bi mailako elkarteak, badaude elkarte handi batzuk, indarra eta jende eta bazkide asko dituztenak, eta gero badaude gurea bezalako beste elkarte txikiagoak, eta azkenan gu hemen bagara orain gaur egun 30 bat bazkide, eta hori batzuk gutxi etortzen dira, beste batzuk gehiago etortzen gara, eta azkenean hor batez ere behar da, lehenengo parte batean, barneari begira mugimendua egotea, hilabetero kontuak ateratzea azkenean mugimendua berdelako koste fijo horiek bete alizateko, eta gaur egun pixkat puntu horretan azkenean belaunaldi berri bat sartu gara, eta gabiltza gauza berriak egin nahian, adibidez jarri dugu telebista futbolarekin, jarri dugu wifia, jarri dugu transferentzia bidez ordaintzeko aukera, sortu dugu Instagram kontu berri bat, orduan pixka bat garai berrietara moldatu nahian, eta gauza berriak egin nahian, eta behintzat egunerokotasuneko egoera hori pixkat orekatua egotea. Eta konta iguzu Iñaki, azpimarratuko dugu ere elkartearen kokapena berezia dela, ez? Gainera justo erdialdean zaudete. Nik uste dut hori dela gure indargunetako bat, hemen gaudela Junkal kalearen 18. zenbakian, plazaren eta Elizaren oso hurbil, eta nik uste dut jende asko pasa dela hemendik 1000 aldiz, eta ez dela inoiz konturatu hemen elkarte bat zegoenik edo ez du inoiz ikusi hemen zer dagoen, orduan jende guztia dago gonbidatuta etortzera, hurbiltzera, eta hori, azkenean gaur egun ere bazkide berriak bilatzen ditu, orduan norbaitek interesa badu, jarra daitezela gurekin harremanetan, Instagram bidez, edo gure e-mailera idatziz, eta plazer handiarekin erakutsiko diogu elkartea, eta gero sortzen badira aukera berriak bazkideak erakartzeko, gu beti pozik. Horixe aipatu behar nizun, bazkide berriak jasotzeko prestasun hori duzuela, ez? Azkenean batez ere, belaunaldi berriak, ez? Azkenean elkarteak bere garaian sortu ziren, eta igual bazkideak zahartu dira, baina belaunaldi berriei
lekua irekitzeko prest zaudetela, ez da? Hori, azkenean guztut, elkarte guztiek erronka berdina daukagula, are gehiago txikia garenak, dela belaunaldi berriak jaso behar ditugula, jende berriari harrera eman, eta pixkate hortan gabiltza. Hor ere, elkarte edo soziedadeen ere nik uste dute ez dakit atmosfera edo giro hori asko aldatu da, lehen zen gizonezkoen kuadrillak elkartzen zirenak poteba egiteko eta gero etortzen zirenak ona sukaldatzera. Gaur egun ere etortzen diren gazteak beste sukaldatzen dugu gutxiago, agian hartzen ditugu oilasko batzuk edo pizza batzuk eta hemen konsumitzen dugu baina ez dugu hainbeste kozinatzen, orduan eredu berri horiei ere moldatu behar gara. Eta hemen ere albiste hona da nik uste dut, bazkide bat izan da, bere seme alabak ere etor daitezkela elkartean egote, orduan gaztetxoei ere, 18 urtetik aurrera, aukera bat ematen dio egula, soziedade mundu ontara hurbiltzeko. Eta konta iguzu, kalean bai programaren parte izan zaletela aipatu dugu, beraz ikusten dugu, euskararekiko kezka edo ardura hori baduzuela eta behar duzutenean ere hori zabaltzeko laguntza eskatzeko aukera hori duzutela eta onartzea erabaki duzuela, ez? Elkarte bezala ere imaginatzen dut hau Irunen garrantzitsua izango dela, ez? Bai, azkenean nik uste dut gure elkartean gaude batzuk euskaldunak garelak, beste batzuk agian ez dute harreman estu hori euskararekin, baina beti euskararekiko sentimendu edo ikuspuntu hori badagoela eta bai kanpora edo bai barrura egiten ditugun komunikazio guztietan euskara presente dago, beti saiatzen gara dena bi hizkuntzetan egiten, hemen ere elkartearen kartelerian beti bi hizkuntzak erabiltzen ditugu eta elkartean ere euskeraz. Eta niri gertatzen zaite elkartearen bidez ezagutu dudan jendearekin baien esango nuke agian ez da euskalduna edo eta gero konturatu zara euskalduna dela eta elkarte mundua ere beste bide bat da jende euskaldunarekin harremanak egiteko. Eta aipatuko dugu ere, elkartaren izena lagun artean dela, kontatu diguzu, elkarte txikitxoa zaretela, beraz, izenarekiko fideltasun hori mantentzen duzu, ez? Pixka bat izaera, familiarra delako azkenean, ez? Hori da, azkenean hori esan bezala hemen gutxi gara eta nik uste dut horrek ere ematen diola zerbait berezia, porque batzutan joaten zara elkarte handietara eta dago jende pila bat, eta ez duzu, ni batzuten gertatzen zaite elkarte handietan, zure ondoan mailan dagoena ez duzula entzuten, eta hemen etortzen zarenean jende gutxi egoten da, bakarrik zaude edo beste familia edo beste kuadrilla batekin, eta txikia izan da ere horrek ematen du aukera hurbiltasuna izateko beste kuadrillekin. Eta hori azkenean, hor dagoen publikazio batean jartzen du, elkartu zirenean orain dela 45 urte, jarri ziotela lagun artean izena, pixkat hori kuadrilla bat izan zelako hasiera hortan egon zena, eta gaur egun ere kuadrilla bat izaten jarraitzen dugu. Iñaki, eta konta iguzu, zeintzuk dira etorkizunera begirako helburuak? Nik esango nuke, izango litzatekela gaur egun elkartearen egoera pixkat egonkortzea eta sartu garen belaunaldi berriko jende hori pixkat lanak banatzea eta gure artean ondo koordinatzea eta gero pixkat barrura begira dena lasai dagoenean, kanpora begira berriro jartzea eta lehen bezala jarduera kulturalak antolatzen jarraitzea eta espero dugu hori laster etortzea berriro ere. Mila esker kontatutako guztiarengatik eta zuen pausoa gertutik jarraituko ditugu. Mila esker. Eskerrik asko.